Bukatzeko, aurtengo topaketak, Xabier Mendoza, Donostitik etorritako gorputz hezkuntzako irakasle bigarren hezkuntzan, berbeingo dozkue gorputz hezkuntzaren atzokoa, gaurko eta biharko. Esker guztioi, mila esker berbizagune nagusiari, Joseba Kantalefoni ere, gorputz hezkuntzako seigarren topaketa honetara gonbidatzeagatik. Baita ere, mila esker guztioi, hona etortzen gatik, eta batez ere, topaketa honen arrakasta ikusitak, beste lagunen artean egotea, niretzako opari bat da. Saiatuko naiz, norakotamos minutu nituen, baina horrela eskatuta, saiatuko naiz, haber, eta marren edo, gai naizen, gauzak, azkarizak. Bueno, Xabier Mendoza naiz, Italian perfil desberdinak erabiltzen dut, perfil desberdinik bakoitza gauza baterako edo interes baterako, adibidez Kirotxabi gorputz hezkuntza eta osasuna, Mendoza Xabi gorputz sormena eta berrikuntza, ez ikate hezkuntzan ikateak eta bar, infotutoritzako ikerketa ekintzarako programa, eta Ekobal, lasarteko berritzen dinarekin batera, basarantako kompetentziak, egolatzeko tresna kolaboratikoa. Dituzue, perfil desberdin. Esan dudan bezala, Kiron Xabi gorputz hezkuntza, jarduera osasuna gaiak dituen perfila da. Eta hasiera batean sortu nuen ikasleentzat, baino divulgazioa bihurtu da blog divulgazio batean, eta jendeak erabiltzen du ez bakarrik irakasleak, ikasleak, baizik eta edo zeinek, izatean. Baita ere, perfil horrekin batera, Twitter, Facebook, YouTube, eta bloga ere badugu. Blogaren helbidea hauxe da, gaurko azalpena hortxe bertan zintzilikatuta dagoela dagoeneko, eta beraz diapositiba guztiak, eta diapositiba bakoitzeko nondik atera den erreferentziak ere bertan dituzue. Beraz, esango ditudan, emaitza datuak eta gehiago sakondu nahi izan zero, hortxe bertan izango duzue nondik atera eta dago. Beraz, azkartu nahi, diapositibak oso azkart pasako ditut, baina nola izango duzuen gero denbora, zuen banan-banan etxean edo lasai ikusteko, Bueno, baita ere, gonbidatzen zaituzte Google Plus sortutako komunitatera. Egun da berrogeita bat partaide gara, eta bertan da profesional elkargune bat, Google-en, eta gai desberdinak edo elkarrekin. IBF-ko bigarren promozioa naiz, gorputz hezkuntzan lana egitu dut 25 urtez, eta paguztietan egiten duen lan, lehen hezkuntzan, bigarren hezkuntzan, batxilergoan, eta lanbide heziketan. Eta pixkat, gaur esateko duena, dira 25 urte hauen esperientziak bultzatu nauen hausnarketa hau egitera gaur esateko duena. Ikusiko dugun bezala, eta zoatek esan duten bezala, 2007an ez ziren ere gorputz heziketari burukatzen, nire ere sensazio horrein jarrakat, horrein dela 25 urte gorputz hezkuntza defendatu behar genuen, eta 25 urte geroago gaur egun ere defendatu behar genuen. Gaur egingo dudan azalpena, da kongresu honetan egindakoaren hobeagoa, hobetu egin du, eta titulua da gorputz hezkuntzaren atzokoa, gaurkoa eta biharkoa. Beraz, gaurko gorputz hezkuntza nola dagoen ikusteko bi galdera egin behar ditu. Nondik gatoz, nora goaz, gorputz hezkuntza hezkuntzaren zati bat da. Eta gaur egun desoreka handia dago gai arlo teoriko eta praktikoen artean ez. Eta baina gorputz hezkuntza ulertzeko lehenengo hezkuntza ulertu behar dugu. Hezkuntza zen markatzen du hezkuntzaren norabidea, helburuak zeinek markatzen du munduan. Botere ekonomikoak aipatuko ditudan ideiak planteamendu pedagogiko eta filosofikoetan oinarrituta daude. Denbora behar da, ordena erreflexionatzeko, eta goazen atzoko hezkuntza
nola izan da errepaso bat egitea. Ikusi dezagun historian zehar, ikas-ikas prozesua nolakoa izan den. Gure arbasuek, bizitzarako behar zituzten gaitasunak praktikaren bidez eta elkarlanean ikasten zituzten. Ikusiko dugun moduan, gaur egungo pedagogiak irizpide hauek berak ditu. Idazkerak, hezkuntza goitibera aldatu zuen, iraultza bat izan zen. Ikaslea, informazioaren jabe zen. Mantentzen ditugu gaur egun iraultza industrialaren hezkuntzako ezaugarriak. Hezkuntza, kate produkzioan oinarrituta zegoen, lanerako bideratuta. Denek berdin ikasten zuten. Neska eta mutilak bereiztuak, metodologia nagusia zigorra. Diktadura eta elizaren kontrola, zertarako, langile, obedienteak eta zintzoak ikontzeko, eskulana merkea edukitzeko. Neskentzako ikas itxaropenak desberdinak ziren. Emakumea, familia zaintzeko ezitua. Eta emakume langileak baita ere familiaren zaintzaileak ziren. Gorko egoera asko aldatu da. Nolakoa zen gorputz hezkuntza garai honetan? Gorputz hezkuntzak eragin nagusi bat izan zuen. Suedian eta nire Suedian gimnasia. Denontzako irakaskuntza berdina, talde osoari jarduera berdina eta oso militarizatua zegoen. Orain etapa berri batean gaude, informazioa aroan. Nolakoa izango da etorkizuna? Zer erratarpendiak izango ditugu? Ez dakigu nolakoa izango den etorkizuna. Baina gauza bat badakigu. Ekologikoa eta jasangarria izan behar duela. Organikoa, pertsonetan oinarrituta eta ekologian oinarrituta. Mundua geroz eta azkarrago aldatzen ari da. Marc Sánchez López esaten duen bezala, hau da Google-eko, Google Educación-eko arduraduna Espainian, esaten du, hoy es el día más lento del resto de la vida. Laugarren irautza industrialak gaude. Eta lehenengoa izan zen eskularetik mekanizazioa pasatzea, bigarrena izan zen automatizazioa eta petrolea, hirugarrena komunikazioa eta laugarrena inteligentzia. Orain arte erramienta batek bestea ordezkatu du. Baina orain robotek pertsonak ordezkatuko dute. Lan fisikoa guztiz desagertuko da. Langabezia 70%-a izango dela kalkulatzen da. Lanerako ezintzeak ez dauka zentzurik. Gizartea mantentzeko robotek zergak ordaindu beharko dituzte. Langabetuek denbora libre asko izango dute. Eta gizartea kontrola mantentzeko gobernuek aisia eskaini beharko dute. Segurazki aisia hau digitala izango da. Eta horren ondorioz, hezkuntza zeharo aldatu beharko da. Eta nire ustez, bideratu beharko da ez lanera, baizik eta aisira, eta garapen pertsonala. Gutxi batzuek lana izango dute, eta lana hau oso kualifikatua izango da. Zeintzuk dira gaur egun lanerako beharrezkoak diren kompetentziak? Marc Lópezen ustez, hauek izango dira. Arazoen ebazpena, talde lana, komunikatzeko gaitasuna, pentsamendu kritikoa, sormena. Beraz, buruz ikastea ez du ezertarako balio. Eta etorkizunean bizitzarako gaitasun berriak beharko ditugu. Eta lehenu komentatu dugu, edo norbete komentatu du, kompetizioko gizarte bat izango dela. Hanik uste du justo kontrakoa izango dela. Eta izango direla enpresetan edo lau munduetan kolaborazioa geroz eta beharrezkoagoa izango dira. Eta beharrezkoa izango dira talde anitzak, desberdinak, pertsona desberdinak nun, gaitasunak zero desberdinak izango dira. Izango dira sormena, talde lana, komunikazioa, irudimena eta berrikuntza. Beraz, gaur egun hemen planteatu diren lan kooperatiboak eta guzti hauek guztiz etorkizunerako baliogarriak direla irutzen zaizkit. Gaur egun hezkuntza inoiz baino gehiago aldatzen ari da. Irautza batean gaude eta eraldatze oso handia. Adibidez, irakasleen rola guztiz aldatu da,
irakasleak informazioaren jabetza galdu du, horren informazioa o informazioaren jabea interneteta. Honek metodologia guztiz aldatu ditu. Zigorretik, metodologia positiboera pasa gara. Adibidez, Golden Trick, ez dakit ezagutzen duzuen edo ez, guztiz gomendatzen dizuet, Google-en bilatuta, ba, hortxe da kasu. Errefurtzo positiboaren bitartez, eskola giroa hobetzen da. Autoestima, motivazioa eta erlazioa. Orain dela egun urteko pedagogoek ideiak gaur egunekoak dira. Ikaslean oinarritutako ikaskuntzak akzioaren bitartez ikasi edo egiten ikasi. Hori esaten zuten orain dela egun urte. Ikasketa kooperatiboa, beste gauza bat. Ikasle talde txikien erabilera didaktikoa. Eta aniztasunari erantzuteko tresna eta teknologia berriak ditugu heziketa pertsonalizatzeko. Eta pertsona guztiei egokitzeko. Egoera integralak, bateratzen lanak, proiektuak, irakasle desberdinak proiektu berdinean lanean egiten dute. Horretarako, Lasarteko Berritze Gunearekin batera, programa bat desainatu dugu, kompetentziak ebalatzeko, eta, hau da, eko bat, kompetentziak ebalatzeko, tresna kolaboratiboa. Irakasle gai, desberdinetako irakasleek, proiektu berean danean, ikaslei bera ebalatzen modu kolaboratibo batean. Hortxe da, dugu. Gamifikazioa, zer da? Bueno, gamifikazioa da teknologi berriekin jolasten ikasten bideojokoren antzera, bideojolasen antzera. Hemen bizkaitar bat dago oso aditua honetan, ondoen izan. Eta ba, jokalariek ba, ibilbide desberdinak egiten dituzte, joku horretan, froga desberdinak pasatuz. Eta oso motibagarria da. Eta oso pertsonalizazioa bihurtzen du hezkuntza eta esperientzia berri bat. Emozioa, hezkuntza emozioa da, orain arte eskolak ahaztu da izan duena, Irene Pizerrek esaten duen bezala, mugimendua emozioen adierazlea da, mugimendua eta emozioa batera doaz. Ikasteko moduak, orain bakarrik entzumen garrera erabiltzen da eskoletan, hezkuntza dago hortara bideratuta, eta zergatik ez beste bilak erabili, biskolatakin espezikoa. Denuntzako hezkuntza berdinatik hezkuntza pertsonalizatura pasa gara. Baso anitzak lurra aberasten duen bezala, pertsona anitzek hezkuntza aberasten dute. Behar berezitako ikasleekin integrazioa bilatzen zen lehen. Orain, inklusioa lortu nahi. Pertsona guztiak desberdinak gara. Eta denok hezkuntza izateko eskubide berdina daukagu. Taldea, talde logela batean aniztasuna agertzea balore bat da. Hezkuntza industrializatutik, hezkuntza organikora aldatu behar dugu, eta azkenean zera behar dugu, hezkuntza jasangarria izatea, eta pertsonetan oinarrituta egotea. Zein da hezkuntzaren helburua? Langileak sortzea? Jas de Loz, 1986 urtean, UNESCO-rentzat informe bat idatzi zuen. Bertan, hezkuntzaren lau zutabe nagusiak sortu zituen. Ezagutzen ikasi, egiten ikasi, elkarrekin bizitzen ikasi, eta izaten ikasi. Eta horrela, kompetentziak sortu zituen. John Dewey eta Ogoak, orain dela egun urte, zera esaten zigu. Hezkuntza ez da bakar bizitzarako prestatzea. Hezkuntza bizitza bera da. Akzioaren bitartez, ikasi behar da. Hezkuntza bizia da. Eskola gizartea. Ikasteko modua ezin du atzokoa izan. Atzo bezala esitzen badugu, ikaslei iragana lapurtuko dio. Ba, orain dela egun urte estandako hitz hauek, gaur egun ere, ba, berri daude. Nolakoa da gaur egun gorputza hezkuntza? Askok bere garaiko gimnasiatik otroa gogoratzen dute. Eta gehien bat, da gogorapen txar bat. Hori gelditu baldin bada, orain dela urte batzuen ikasleen buruan, edo goimenean, ba,
ba, irakasle horiek niretzako ba, ez zuten ba, behar zuten ba, etekin atera edo urrot bat egon zan. Ez baina da dute lortu, ba, interes bat irakasgaiarekiko. Jarraitzen dugu gimnasiaren eragina izaten, gaur egun, hogeita bost urte hauetan gorputz hezkuntza asko aldatu da. Berrikuntza handia dago. Hemen ere, berrikuntza horiek ikusteko ba, adibide batzuk izan dira. Adibidez, kirol berriak asmatzen dira. Artzinegako Alabako Jose Ramon Rey, artzikirola. Kirola asmatu dira. Valentzian, Juanjo Benditxo, ba, kostola. Malagan, Norberto Domínguez Jurado, balonkodo, asmatu dugu, benikaslekin batera. Eskolan sortutako kirol berri bat da, justiz inklusiboa, neskek eta mutilek batera jolasten dute, eskidentza batuz, eta benetan interesantena da, proiektu interesantena da, herrian kultura kirolaren bitartez ikastea duela helburu, ezagutu mantendu, eta hori da benetan aipagarri. Informazio gehiago balonkodo.com. Aurreko udaran, fenomeno berriak ere ikusi ditugu, adibidez Pokemon Go. Pokemon Go, ba, jarduera fisikoa bultzatzen duen joko elektroniko bada. Eta milioika gazte, kalera atera da, ba, ibiltzera Pokemonak atrapatzera. Inoiz ez du inork lortu, hainbeste gazte, milioika gazte, kalera ateratzera. Balontu du, joko. Beste kirol berriak. Sport, kirolak. Gaurko gazteek ez dute telebistarik. Interneten, ez dute. Eta, beraien ba, ikusten dituzten kirolak dira horrelakoak. Eta, duten dira, estadioetara, ba, eta benetan, futbola duen arrakasta bezain, iaia, beste kirola hori ere bat. Ba, dira munduan, txapelketak, egunduko txapelketak, jende arrakasunala gara, apelketak jolazteko. Kanal bat, www.tv, beraz, kirola aldatzen ari. Ze hogeita bat garren menderako ze erronkak ditugu munduak. Ba, larrienak dira, ba, zergatik hiltzen bat jendea. Ba, laugarren eta bosgarren puntuak dira batez ere gurekin zeharo zer ikusia duten. Sedentarismoa eta gerarizko isua. Monika de la Fuente, zahartzea, 18 urtekin hasten dela esaten dut. Zahartzeak immunitate sistemarekin erlazioa ohituren menpe dago. Eta lau dira nagusiak, horietako bat da jarduera fisikoa. Hezkuntza eta gorputz hezkuntzaren helburua pertsona da. Pertsona osotasunean ikusita. Hau da, alderdi kognitiboa, fisikoa, emozionala eta soziala. Gorputz hezkuntza giza garapena osoa du helburu. Aurten, Eusko Jaurlaritzak kompetentzia motorra sortu du. Ez da beste tokietan egin. Baina, baita ere, gorputz hezkuntzako irakasleak beste kompetentzi batzuk ere baloratu behar ditugu, adibidez, zehar kompetentzia. Gorputz hezkuntzaren beste adibide bat da, ohitura osasungarriak bereganatzea. Toki desberdinetatik, ba esaten digute, gaur egun osasuna arazo larri bat nagusienetariko bat dela. Ez dakago denbora, gaudenak begiratzeko, azkar pasako ditut, gero zuek, ba, atxaraz ikusi dezake. Aipatu besterik egiten ez dut egingo, urrengo diapositiban agertzen. Ba, esaten digute adibidea ez hemen, ba, gehiagizko pisuaren kostu ekonomikoa, Europako okerrena garela, gehiagizko pisua epidemia bat dela, sedentarismoaren arriskuak eta heriotzako ondorioak, baita ere ba, azkeneko urteetan gehiagizko pisua asko ditu dela, sedentarismoa asko dira dela, eta 2030 urterako gehiagizko pisuaren prebizioak eta sedentarismoaren prebizioak. Eta prebizioak ez dira bat ere horiek, bizketan eta mutiletan. Obesitatea Europan, okerrenetarikoak gara 5-10 urte bitartean, eta Espainian 12 urteko neska mutilek, zeintzuk daude okerrenetarikoak
Emaitza desberdina daude, ikerketa desberdinak, baino, deno, ez da gondimo esamantzarik, arazo larri bat. Maiatzan aurten bertan argitaratu da Europako gazteen osasun adierazleen bilakaera. Bertan, ikus daiteke 11, 13 eta 15 urteetako neskak eta mutilak, mutilak, mutilez, neskak gorriz, 2002, 2006, 2008, 2008 barren urtean, ze bilakaera izan dituzte gauza desberdinak. Adibidez, obesitatea, ariketa lasaiaren bilakaera, zin izan den, ariketa intensoaren bilakaera, telebistaren erabilpena txikituz joan da, ordenagailuaren erabilpena handituz joan da, eta datu eguneratuak ematen dizkigute, bai gehiagizko pisuan, ordenagailuen erabilpenaren denboran, eta elikaduraren ohituretan. Egoera hobetzeko jarduera fisikoa beti aipatzen da. Eta jarduera fisikoaren onura fisiologikoak oso ezagunak dira. Bai ume eta gazteetan. Hemen dakazue, bai, bereiztuak umeak eta gazteak eta helduak, ze evidentzia dagoen atal bakoitzean, evidentzia hori handia edo txikia edo ertainean. Baina, jarduera fisikoa ordura oso ezagunak dira, baina ez hainbeste jardunean dituen efektuak. Fernando Gómez Pinillak esaten digu memoria eta ikasketa hobetzen duela. Eta David Costa esaten digu erreserba kognitiboa handitzen duela. Jarduera fisikoak IFF bat proteina garunera bidaltzen du, eta honek BDFN proteinaren gan eragina du, eta honek zer egiten du, neuronen konexioak handitu egiten ditu. Horrela, modu honetan, memoria eta ikasketa hobetuz. Erreserba kognitiboa da lesio edo gaixotasun mental bat gertatzen denean, edo zahartzaroan ere bai, gelditzen den kognizio maila minimoa. Da pila batean bezala, gastatzen denean minimo bat gelditzen da. Ba, minimo hori, da, egoera horietan gelditzen da, ez? Ba, pila hau gehiago kargatuz, lortu dezakegu maila kognitiboa handiago bat ziurtatzea. Nola lortzen dugu erreserba kognitibo hau handitzea? Ba, lortzen da jarduera fisikoaren bitartez. Handitu egiten da. Baino, eta oso importante da, bakarrik handitu egiten da gazteak garenean jarduera fisikoa egiten baldin badu. Pila kargatu egiten da bizitza oso. Garuna, jarduera fisikoaren bitartez sortu zen neuroendekapenezko gaixotasunak sedentarismoarekin lotura zuzena dutela ikusi da. Ikasleekin egindako ikerketa honek 20 minutuko jarduera fisikoak garuneko bi hemisferioan sortzen duen aktibazioa neurtu zuen. Jarduera fisikoak garuna aktibatzen du. Jose Ordoazek zera esaten, jarduera fisikoaren onura guzti hauek bizitzan eraginkorrak izateko jarduera fisikoak gazte garaitik egin behar dela ikusi da. Osasun sailak pertsonen osasunarekin kezka agertu du. Baina, orain, hezkuntza sailari konponbidea jartzea tokatzen zaio. Heziberritik, munduan bizitzeko prestatuak egoteko behar ditugun konpetentziak garatu behar ditugula dio. Gaur, lehenengo potentzian esan duten bezala, ez bakarrik hori egiztik eta gizarte hobeago bat sortzen. Osasuna eta izia bizitzaren zati nagusienetarikoak dira. Eman dio zela dugun benetan garrantzi gehiago. Lege desberdinak eragin izan duten gorputz hezkuntzan. Batez ere, azkeneko bila. LOE 2006an eta LOMPE 2013an gorputz hezkuntzaren garrantzia murriztu zuten. Gorputz hezkuntza oinarrizko irakasgaia izatetik, irakasgai espezifikoa izatea pasa da. LOMPE hezkuntza orokorrean mende bat atzera dugu. Bigarren partxilergoko aukerasko irakasgaia, jarduera fisikoa iziak eta osasunak aurreko ikasturte honetan, betu dute.
jarduera fizikora bideratutako ikasketak jarraipenik gabe utziz. Eta, beste aldetik ere, zergatik ez da jarduera gorputz hezkuntza lanbidezketan ematen, 18 urte, baina gutxiago baldin badituzte oinarrizko lanbidezketan eta erdin mailako lanbidezketan derrezkoa edo derrigorrezkoa izan beharko litzateke. Euskal Herriko Soin Jarduera eta Kirolaren Zientzietako Lizentziatuen Elkargo ofizialetik gorputz hezkuntzako irakasleei erantzun zibileko aseguruaz aparte, aseguruaz oso importantea da, baina hortaz aparte ere, Eusko Jaurlaritzak aukera asko irakasgaiaren defentsa eskaini du. Eta, estatu mailan ere, eskakizun historiko bat dago. Ez gaitu uste anatomia aplikatua ematen, irakasgaia ematen. Eta biologoek ematen dute. Ez dakar zentzurik aplikatua den irakasgai bat gorputz hezkuntzako irakasleek anatomia bere ikasketan egin dutenak ez ematen, ezin ematen. Ez dakar inbingo zentzurik hau guztiz primer ezin dara. Zenbat denbora dedikatzen da gorputz hezkuntzako irakas guztiei bakoitzari Europan? Hemen da gazue, irakas bakoitzari zenbat denbora dedikatzen zaion Espainian, eta esteka honetan aurkitu dezakezue, konparatu dezakezue Europa osokoak. Zer garrantzia dago gorputz hezkuntza Europako herrialde desberdinetan, hemen konparatu daiteke, baina oso adierazgarria da, erlijioak izugarri handitu da. Bere garrantzia. Nola gaude gorputz hezkuntzan Europarekin konparatuz? Eure dize sareak gorputz hezkuntzari buruz zera dio. Lehen hezkuntzan, orduen, 6% da, eta bigarren hezkuntzan 3%. Eta Frantzian, adibidez, 14%. OCDE, erakunde ekonomikoak hezkuntza kontrolatzen du, adierazle desberdinen bitartez. Hezkuntza kontrol ekonomikoaren menpe dago. Honek irakasgaien garrantzia markatzen du. Eta lehen postuan matematikak daude, bigarren postuan hizkuntza, eta hirugarrenean humanitateak, eta eskuma hau mantentzen da mundu osoan. Baina, badira, gorputz hezkuntza podiumaren goikaldean egon behar dutela esaten dutenak. Oso ezagunak dira Sirken Robinsonen ideia. Berak, gorputz hezkuntza garrantzitsuenetariko irakasgai bat dela, uste dut. 10 urte daramazkigu hirugarren orduan eskatzen. Batzuk, alderdi fisikoa zaintzea eta intelektual maila aurka daudela uste dute. Baina ikerketa desberdinek, hartzen dut bat, gorputz hezkuntzako orduak handitzeak emaitza akademikoan duen eragina ikusi da. Ikerketa desberdinek ziurtatu dute gorputz hezkuntzako orduak handitzeak emaitza akademikoak hobetzen dituela. Eta gehiago oraindik intentsitate handian egiten bat. Munduan zehar ikerketa askok frogatu dute gorputz hezkuntza handitzeak atal guztietan onurak ekartzen dituela. Jarduera fisikoak gure bizitzaren bizikalitatea baldintzatuko du. Gure bizikalitatea gure bizitzan egindako jardueraren fisikoaren menpe egongo da. Eta gure dependentzia maila ere. Hamabost urteko neskamotilek kompetizioko kirolik egiten ez baldin badute, ez dakate aukera gehiegirik jarduera fisikoa egiteko. Adibidez, gimnasioetan eta fitnessekoak izan, izarrera debekatu badute. Naiz eta erreferentzi eta gaurko ikerketa eta gomendioak justo kontrako norabidetikoa. Gaztentzako kirol kompetizioa da gehien bat egiten dena. Eta kompetizioa ez baldin badute egin nahi, zer egiten dezakete. Beraz,
beharrezkoa da aukera gehiago ematea aisiak. 15 urteko ikasleentzat euneko 50ak bakarrik, hau da, erdientzak, erdiak bakarrik, gorputz hezkuntza da egiten duten jarduera fisiko bakarra. Beraz, 15 urteko ikasleen erdiek gorputz hezkuntza ezbalin badute egiten, ez zuten ezer egiten. Jarduera, gorputz hezkuntza da egiten duten bakarra. 15 urteko erdiek. Beraz, esatea oso beharrezkoa dela gorputz hezkuntza, baino ezin ditugu orduak handitu, eta egin dezatea da orduz kanpo ez du bat. Beraz, gazte guztien jarduera fisikoa ziurtatzeko modu bakarra gorputz hezkuntzako orduak handitzea da. Ez dago modu hobeagorik. Ez dago beste modu merkeagorik. Ez dago beste modu eraginkorragorik. Bi helburu nagusi ditugu gorputz hezkuntzan, gazte garaitik osasun, ohitura osasungarriak bereganatzea, eta jarduera fisikoko ikasketei jarraipena ematen. Gorputz hezkuntzaren etorkizuna, nolakoa izango da, nola pentsatzen dut izango dela. Bueno, ba, jarduera egiteko modu berriak agertzen ari dira, eta teknologia berriak, jarduera fisiko neurtu, pertsonalizatu, egiten duten teknologia berriak ditugu. Mugikorra, gure osasunaren neurtzailea izango da. Ariketa fisikoa diseinatzeko programa duroz eta hobeagoak jatzen dira. Adibidez, mesozitu egiteko, fitness eta entrenamendu darako ezinbestekoa, baina ez bakarrik ariketak eta entrenamendua prestatzeko, baita ere osasuna neurtu eta kontrolatzen dutela. Niretzak hau izan da, erreferentzi nagusi bat, gero kontutatuko ditudan, ba, sortutako materialak eta gauzak, horretan, oinarritu ez asko. Zeintzen dira etorkizuneko nire proposamenak, ba, ikasleek, hezkuntzarako mobile aplikazioak eta mugikorrak erabiltzea, mugikorra bizitzan, erabiltzea, erabiltzea, baldin badaude, zergatzen ez eskolekan sartu, institutu askotan, toki askotan debekatuta daude. Eta gure helburua baldin bada bizitzarako heziketa egitea, ba, eskolara sartu da. Gorputz hezkuntzan gamifikazioa erabiltzea. Anon izan zekin, urte bete dara mat, gamifikazio bat sortzen, eta lideratuta dago Olimpiako, joku olimpikoa. Beraz, Grezian, Olimpian, Heraklesek, aintzinako joko olimpikoak sortzen ditu, 776 urtea Kristo aurretik, eta ikasle bakoitzak bere mugikorrean, mugikorrarekin egingo dugu, bere pertsonai mitologiko bat aukeratuko du, eta aukeratu dezake bai, neska edo mutila, beren zaigu, beraz, modu honetan, bai, identitate sexuala landu dezakegu, hau mugitatu zitzaidan, ikusita nola autobus naranja bat hasi zen, gore esan ez zintzu ziren mutilak, zintzu ziren eskak, esan, bueno, hau, gero mamak dugu eskola da, eta bere ezintu da. Bueno, beraz ikasleek bere osasuna zaintzeko jarduera desberdinak egin beharko dituzte, eta jarduera bakoitzaren lorpen maila dominekin adierazten da, adibidez. Lorpen maila basua baldin bada, brontzesko domin bat bereganatu dute. Maia ertaina baldin badute, zilarrezko domina, eta maia altua baldin badute, urrezko domina. Froga guztiak pasertzerakoan, zu sakratua bereganatuko dute, eta bere ohiturak olimpikoan bihurtuko dira. Bizitzarako osasuna lortu. Aurten, presgara ikastaroa antolatu dugu, eta irailan hasiko gara ikateren erabiltena gorputz hezkuntza ikastaroa ematen eta pixkat azalduko dut egindako lana eta zer osak ikusiko dituen. Adibidez, ikusiko duen gai bat izango da antropometria eta osasuna. Ikasle bakoitzak bere osasuna baloratu beharko du eta bere datu antropometrikoak nortu neurtu beharko ditu norberak eta emaitzak aplikazio baten sartu
gero, ba, bere balorazioak eta egiten. Beste gai bat, egoera fisikoa. Bakoitzak bere egoera fisikoa baloratu, bere testak egin, bere datu markatu, eta aplikazioan datu horiek sartu, gero, ba, datu horiek erabiltzeko bere entrenamentuak eta gauzak egiteko, sortzeko. Entrenamendua kontrolatzeko beharrezkoen diren trenak beraiek ekarri, eta ekarri dezakete pulsometroa, ekarri dezakete termometroa, ekarri dezakete mugikorra, mugikorra deskargatu daitezke, abiadura lehurtzen dituzten aplikazio desberdinak eta aplikazio horiek erabili lan, eta praktikara eraman horiek erabilita. Adibidez, erabiltzen duen gauza da, Google Maps, distantziak lortzeko, eta hori adibidez, ba, seriak egin behar baldin baditugu, ba, bakoitzak kalkulatzen du, ze denboran egin behar dituen. Ba, neurtuta denbora, kalkulatuta aplikazioarekin ematen dion. Ordu, beraz, pertsona bizitzeko. Eta modu horretan, ba, entrenamendu sistema desberdinak landu, eta gero, egindako lana, ba, partekatu. Eta hori asko gustatzen da, gustatzen zaie, sare sozialetan, partekatzen. Beste gai bat oso garrantzitsua osasunarentzat, elikadura. Eta elikadura ez bakarrik ikasteko norberak nola elikatu, baizik eta elikadurak ere ekartzen dituen beste ondorioak. Izan daiteke bigorexia, izan daiteke anorexia, eta bai. Hidratazioa ere bai, elikaduraren barruan. Eta, zer frontzua hartzen dut, ba, norberak astebeteko datuak hartu, aplikazio batean sartu, logean teoria utzi, eta bakoitzak lortutako emaitzekin bere ondorio pertsonalak atera. Beste gai bat, ba, osasuna, bizikalitatea, bizi itxaropena, hori hemen gai asko ditugu, oso importanteak, ikasleen bizitza. Beste bat, gizartea eta kirola. Ez bakarrik gizartea, kirola, espektakulo bezala, baizik eta baita ere ba, erabilpen bezala. Eta horren diguruz ere, hausnarketa edo kriterio bat izateko. Eta ohiturak. Ohituraren barruan, sartu daitezke, oste denatik. Ohitura, mitoak, ba, atxearena, ohitura txarrak, benetan izan dugu. YouTube, adibidez, YouTube kanala, liburutegi bezala erabili, zertarako, adibidez, ba, ariketa desberdinak, ba, ikusteko, ondo eginak, nola ondo eginak, beraiek, nahi dutenean berriro ere, ba, ikusi ahal izateko. Zertarako ere, ba, heziketa postura lantzeko, edo lehen sorospenak ikasteko, protokoloak behin eta berriro ikusi ahal izateko, eta gero ba, praktikatzeko eta konparatzeko ereduarekin. Youtuberantz. Hau da, sortutako, oinak ituta, jarduera fisiko egin dauden tendentzia berriak edo ikusita gaurko gazteek jarduera fisikoa beste era batetara egiten dutela, adibidez Wii edo Xbox box erabilita, ba, duen arrakasta ikusita, ba, planteatu duen. Bueno, eta zergatik ez hau gimnasiora eraman. Eskema berdina eramaten dugu gimnasiora, eta orduan dantzak, ba, taldeka, prestatu eta egiten dugu. Baitare, ez gara bakarrik ikastetxean genditu behar, baizik eta ingurua ezagutu behar dugu, gure ikastetxeko ingurua ezagutu behar dugu, entzun dugu orientazioa dela, eta? Eta inguru naturalak ere ez ditugu aztu behar. Zertarako, ba, bertan jarduera fisikoa egiteko, eta baita ere inguruko instalazio munizipalak erabiltzen irakasteko. Edo, ohitura hori sortzen. Baitaren,
bidegorriak modu egokiz ba erabiltzen ikasteko. Eta bukatzeko, ja, bakitzen dut duen demoraz, baina ja bukatuko dugu, Sir Ken Robinsonen erabiltzen duen metafora hau erabiliko dut. Heriotzako baiaran ez dago bizitzarik. Baina 2004 urtean euritanta batzuk erori ziren. Eta 2005 urtean lorez bete zen. Dit balei ez dago inda, latentea baizik. Hau berak esaten du, eta orduan horretan oinarrituta esaten dizuet. Beharrezkoak diren egoerak sortzen baditugu, gure gazteez, gazteek, bizitzaz eta osasunez betuko dira. Hezkuntza organikoa izan behar du, jasangarria eta pertsonetan oinarrituta. Derrigorrezko hezkuntza derrigorrezkoa da lehen aipatu den bezala. Ikasle guztientzat eskubide bat delako. Munduan bizitzeko prestatuak egoteko osasuna denontzat ziurtatu behar dugu. Osasuna gure ikasleentzat bere bizitzako gauzik garrantzitsuena izango da. Baina horretarako lan baldintzak behar ditugu. Gorputz hezkuntzarako ordu kopurua handitu behar da. Horrela bada, hauek izango dira gure ikasleak hemendik 50 urteetara. 50 urte barru, ba, gure ikasleak gai izango dira gure bizi kalitatea izateko. Medizina bizi itxaropena handitu du, baina ez du bizi kalitatea handitu. Gorputz hezkuntzak bizi kalitatea hobetuko du. Beraz, gorputz hezkuntza ordu gehiago behar ditu. Mila esker.